Zuztarretatik oinez, Arrigorriaga, ibiltzeko, bizitzeko eta maitatzeko. Herriko plazea, Larrasko, Goikuri, Abrisketa. Herriko plazea hartuko dugu Arrigorriagako ibilbidearen abiapuntutzat. Uriguneko kale artetik igaro ondoren, Larrasko auzora helduko gara. AP 78 errepidearen gaineko zubia zeharkatu eta aldazgoran joango gara Goikuritik Abrisketara heldu arte. Hemendik aurrera, laster helduko gara Larrinaga auzoko Ipina baserrira. Horixe izango da ibilbidearen helmuga. Arrigorriaga, Bilbo aldeko eskualdean dago. Bizkaiko Uriburutik 9 kilometrora. Bertatik pasetan dira Bilbo eta Gasteiz lotzen dabesan komunikazio biterik nagusienak. Nerbioi ibaiabe, itsasorako ibilbidean, Arrigorriagako lurretatik pasetan da. Guzti horrek eragin handia izan dau herriaren azalean eta maminean, batezbe barren aldean. Industriagintzak jandau Beinolako baserri giroa. Herria, txoribegiz ikusita, mendi eta paraje ederrez inguratuta dago. Besteak beste, Upo, Pagasarri, Pastore Korta, Arboriko, Artanda eta Montefuerte. Arrigorriaga izenaren jatorria argitu barik dago ondino. Elezaharrak dinoanez, Bizkaitarrek 9. mendean, beti inoren menpe egoten aspertuta, Leongo erregeari zergak ez ordaintzea erabagiei eben. Horrek erregearen haserrea piztu eta gudarako deia zabaldu eban. Bizkaitarrak be, borrukarako gertauziran jaun zuriaren aginduetara. Burrukaldi latza eta odoltzua izan zan Padurako zelaian. Milaka lagun eta arerio hil ziran. Han isuritako odolagaz, harriak be gorri-gorri geratu eiziran. Eta hortik herriaren izena, Arrigorriaga. Ipuinak ipuin, herriaren izena garbi dago. Inguruetan, burdin Arrigorri asko dagoelako jarri eutziela, edota lurra gorria zalako, landaratzabakoa. Izenari lotuta esan beharra dago, inguruko eta alboherrietako jente edadekoek arguia deitzen deutziela Arrigorriagari. Gaur egun ezagutzen dugun plazea, 1783 urtean inaugurau zan. Aurrekoa, orain Padura tabernea dagoan lekuan egoan, udaletxearen aurrean. Bilbotik Gaztelarako bide barria egin ebenean, tokiz aldatzea erabaki eben, errepidea plazearen erditik pasetan zalako. Eta horrek, garilloteetarako erabilten eben lekua trabestu egiten ebalako. Plazan bertan dagoz, bai udaletxe zaharraren eraikina, bai barriarena. Udaletxe zaharra, 1777an eregizan, eta 1940 urtean, zute ikaragarri batek kiskalduta itxieban. Ondamendi horretan, udal artxiborik gehiena galdu zan. Urte horretan txe, jaso eben barriro. Ez da izan hori ostera, udalerrian izan dan ezusteko larri bakarra. 1983ko uholdeek be, Arrigorriaga ondatuta itxieben. Urpean gelditu zan udalerria, batez be, erreka inguru guztia. Ordutik ona, udalerriaren itxurea asko aldatu da. Herriko hainbat eraikin birmoldatu egin behar izan dira, beti be, lehengo itxureari alik eta gehien eutziz. Udaletxe barria, 2011an inaugurau eben. Lehen eskolea zana aprobetxau zan horretarako. Eskola zaharraren eraikinari eusten eutzi esan harriak erabili dira. Harrizko arkupeak eta zutabeak be mantenidu egin dira. Atzekalde guztia ostera barria da. Eskola honetara, neskatila baino ez iran etorten. Plazan dago Magdalena eleizea be. Padurako burrukaldian hildako lurra emoteko egina izan. Bertan dago enterrauta Ordoño printzea be, Leongo erregearen semea. Askotan zahar barritu da mendeetan zehar. Ondorioz, estilo desbardinetako ezaugarriak daukaz, eta gaur egunean ikusten dugunak ez dauka jatorrizkoagaz zerikusi handirik.
Herriko jairik nagusienak Magdalenak dira, Garagarrilaren 22an. Danetariko ekintzak antolatzen dira Madalenetarako. Herri kirolak, lehiaketa gastronomikoak, herri baskariak, kalejirak, kontzertuak. Plazea atzean itxi eta Urgoiti pasealekuan eskoatara egingo dugu Axarte uribidean aurrera egiteko. Lehenengo bidekurutzean Eskoiko bidea hartu eta Baruatorre kalean sartuko gara. Trenbidearen zubiaren azpitik pasau eta lehen semaforoa ikusiaz batera ezkerretara dagoan Fleming kalea hartuko dugu. Handik eta lasterrera seinale batek Larrasko, Goikuri eta Abrisketako Doneperirako bidea iragarriko deusku. Arnasea sakon hartu eta aurrez aurre dugun aldaz gogorretik egingo dugu aurrera. Herriaren erdigunea atzean itxi eta Larrasko auzoan sartuko gara. Aurrera eginala, bide bazterretan era askotako etxe bizitzak topoko doguz. Pixu modukoak, txaletak, etxeak, baserri itxurako etxe barriak eta lengo baserriak. Ia konturatu be egin barik, AP 68 errepidea topoko dugu eta gainetik pasauko gara. Lekuko batek kontau duzkunez, parake horretan antxina hainbat baserriei egoan, eta egun batetik bestera batzuk bota egine bezan autopistea egiteko. Zenbat lan, amesari aterpea egiten, gero dana ezerezean geratzeko aurrerapenaren atxakiapean. Apurka aurrera eginaz, Goikuri auzora ailegauko gara. Hementxe dago Torre Barrondo baserria, sasoi baten antza torretxea izanekoa, orain be, orduko leioren bat eta argu formadun atea bereak ditu. Goikuri auzoa, urte askoan, herriko auzorik eternetarikoa izan zen. Orain dela mende erdi ingurutik, Resola fabrikea martxan jarri ebenetik hain zuzen be, dana ondatu eta laskitu zen. Fabrikearen jaubeek, parake aretan egozan baserriak erosi eta bota egine bezan. Euren artean, aldape baserria eta beragaz batera auzoko natura guztia. Fabrikeak botaten eban hautzak, soloak erre egine bazan eta txoriek be alde egine eben. Bertako bizilagunek dinoe, ganadua be estul baten paretan zala inguruko bedarra emoneskero. Baina gaur egun be, orduko auzoaren oroitzapenari eutziguran edo, badira hemenka, astoa, kardiak eta antzak tranquil landan, inguruan gertatzen danari musin eginez. Aurrera eginda, bidekurutzera helduko gara. Abrisketako Doneperi baseliza eskoatara dagoela adierazten dagoen seinaleari jarraituta, aldatzean gora segiduko dugu. Gaur egun, Resola arrobietako kamioi erraldoiek erabiltzen daben errepidean sartuko gara. Bide zabala da, baina kontuz egin beharrekoa. Bide honetatik gora egin eta Abrisketako Doneperi baselizarako bidea ikusiko dugu eskoatara. Ermitea leku zoragarrian dago. Bertatik nerbioi arana ondo baino hobeto ikusten da. Bizkaiko ermitarik zaharrena da. Txikia izan arren. Eguzki, haize, eurite eta denborale jaurre eginez, gaur arte iraun dau. Urteetan konponketak eginda bezan arren, 12. mendeko zehetasunek bere horretan diraue. Ermitea, nabe bakarrekoa da, eta karearriz eginiko hormalodiak ditu. Sarrerako ateak, mendebaldera begira, puntu erdiko arkua dauka. Hegoaldera emoten dauan ormaan barriz. Estalita dagoan puntu erdiko beste arku bat dago, bere sasoian behar bada, tenplurako sarrera nagusia izango zana. Arku honen gainean be, irudiak dagoz, baten eszena erotikoa ikusten da, eta bestean dantzariak. Absideko leioan dagozan detailetsuak be kontuan eukitekoak dira. Dekorazio aurre erromanikoaren erakusle dirata. Ermitearen ondoan, iruñarria dago, leku honen antxinatasunaren lekuko. Edadeko jentearen esanetan, baselizearen barrukaldean eta inguruetan, antxinako hilobiak eitagoz. Eta alboko lurrei be, hortu santua esaten deutzie. Ermita honetan, San Pedroak ospatzen dira aspaldidanik. Antxina, egunean bertan egiten zan jaia, gaur egun ostera,
bagilaren 29 astegun buru zuria bada, urrengo domekara pasetan da. Lehen, San Pedro egunean etxean ezan beharrik egiten. Kanpotik etorritakoak etxera konbidetan ziran bazkaltzen. Bazkalostean, erromeria itzela egiten zan. Gaur egun be, lehengo zuztarrari jarraituta, jaia egiten da. Eta erromeriaz gainera, beste ekintza batzupe egoten dira. Herri kirolak, bertzolariak, euskal jantzak, umeen jolasak. Baselizea aurrean, jandoneperi edo bertakoek esaten dabe moduan, jaranpi baserria dago. Jaundoneperi da, hain zuzen be, San Pedro esateko euskal forma zaharra. Baserria erdi jauzita dagoan arren, ederto ikusten da ondino be, beste denpora bateko dotoretasuna. Beronen eta ermitearen artean dagoan bidetik aurrera jarraituta, beko etxe eta aurreratxoago, babetxe baserria dagoz, denporaren joanari kasulargirik egin barik. Bide estutxu honetatik aurrera egin eta eskerretara, San Pedro iturria dago, lehengo moduan. Inguruko baserrietakoek makinatxo bat joan etorri egiten eben uretan bertara, baldea buruko sorki gainean jarrita. Baita handrak bogadea egiten be, ondoan labaderoa daukata. Iturria atzean itxita, aldatzean gora egin eta ibilbidearen helmugara helduko gara. Larrinaga auzoko Ipina baserrira alegia. Arrigorriaga. 1000 amesesko hegaldiren ate eta 1.000.000 bat barnebideren leio. Ibilteko, bizitzeko eta maitatzeko.